Robert Bruce erregea garaiturik zegoen hotz eta ez zegoen leize batean dardarka Eskoziako lur garaietan. Batailaren atzetik galdu zuen, bere armada sakabanatu zen eta bere erreinua hondakinak ziren. Itxaropen guztiek alde egin ziotela zirudien bere espiritua inguruko antzinako harriak bezain astuna zen. Zertarako balio du, marmaratu zuen, ahotsa ahots hutsa zen. Nire herriak niregatik sufritzen du, porrot hutsa naiz. Leizearen sabaiari begira geratu zen etsipenean galduta. Bere gainean, arma txiki batek ezinezko zeregin bati ekin zion. Ari delikatu bat ehuntzen saiatu zen tarte zabal batetik harri ertze urrun bateraino. Erregeak ikusi zuen bere miseria momentu batez ahaztuta. Haria hautsi zen, arma txikia jausi zen, baina azkar zalantzarik gabe, berriro igo zen. Behin eta berriro saiatu zen, arriskutsua zen balantza bera egiten. 6 aldiz huts egin zuen hari txiki bakoitza hautsi zen. Aldi bakoitzean, arma besterik gabe altxatu zen, indarrak bildu eta berriro saiatu zen, inoiz ez zuen bere helburu argia utzi. Erregeak ikusi zuen zerbait berriren txinparta pizten ari zitzaion etxitako bihotzean. 7. saiakeran, pazientzia ikaragarriarekin arma txikiak azkenean bere haria lotu zuen. Arrakasta izan zuen, bere zubi auskorra orain amaituta zegoen. Pentsamendu indartsu eta trumoitsu batek erregea jo zuen arma txiki eta auskor batek hainbeste aldiz saiatu badaiteke, porrota gaindituz, nik ere egin dezaket. Indar berria sentitu zuen, erabakitasunaren ikatz suar bat piztu zitzaion barnean. Robert Bruce erregea altxatu zen, bere bihotza ausardia freskoz eta tinkoz beteta. Bere jarraitzaile leialak bildu zituen, ausart borrokatu zuen, eta azkenean iraunkortasun hutsaren bidez, bere erreinu maitea berreskuratu zuen, errege batek ere izaki txikienetik ikasi dezakeela frogatuz. Historio mitiko honek irakasten digu erortzea ez dela amaiera, funtsezko urrats bat besterik ez da, indartsuago eta jakintsuago altxatzeko aukera bat. Arma iraunkorra bezala, inoiz ez dugu saiatzeari utzi behar, zenbat aldiz erori garen ere. Robert Bruce erregearen bidaia sinestezinak inspiratu bazaitu, arpidetu basku ere pora ipuin mitiko gehiago lortzeko. Gustatu zaizulako botoia eman gaur ikasgai indartsu hau aplikatuko baduzu eta komentatu zein beste istorio ospetsu partekatu behar dugun hurrengoan.